Bueno, Albado abusatuko dute mikroa pistuta daukadalako eta orain arteko ordenua jarraituko dugu. Beraz, hasiko eh, gara eh, gork, gorkarekin, gorka gorkaezpieauk egingo du lehenengo egunaren balantzea, eh, gero eh, Mariok egingo du bigarren egunarena eta ni saiatuko naiz hirugarren egunarena, baina oso fresko daukagu danok eta gero eh, eusko ikaskuntzako eh, presidente jaunak eh, itxiera eh, egingo du. Eh, gorka. Ba, oso labur zeia ba, berandu egi gaoz, eta e, eh, bueno, denbora izango, eh, behar izango dugu bebai, ba, ah, bueno, gure eta propioak egiteko, ez da. Nik uste dut, letabiziko eguna, egun interesanti izan zen kokatzeko estabai da, ikusteko e, eh, europear e, batazunatik e, eh, puntuak eh, eh, gato zen, eta, eta bur, da maia ba, horretaz izan zen, ez da? E, bueno, zelan funtzionatzen dauen e, Europar bat azuna, eta gure kasuari buruz, ba, bo, ze, ze motako bueno, jarrerak dago zen, ez da? Borzen, ezta? Gero izan genuen e, aukera bebai, ba, e, alen gainonetik, ba, e, kebekeko eta e, esperientzia e, zautzeko, eta jule bebai bere hausnarketa propioa egin zauen. Eta nire uste, segun horretako... eh eski, debaterit e, zen, izan zen nola, e, bueno, normalen guk e, egiten doguz e, debate politikoa eta debate sozioekonomikoa, eta lehen momentutik, e, bueno, agerian, e, saldu zen, ba, bueno, segurazki emendik aurrera, gure ez da bai bai beste hildo batetik joango dela. E, arlo soziala eta arlo politikoa bebai asko aldatzen ari da. Euskal Herrian eh, arlo soziala eta arlo politikoa normalean no oso lotuta egon da. Baina ikusten eri gara, eh, bai Katalunia eta bai Eskozian, ba, dinamika interrelazionetuta inter, inter, izan direla, baina bakoitza bere eh, bueno, dinamika propioarekin bebai ez da. Eta nik uste dut hori, bebai Euskal Herrian zonbatzen ari da, aldaketa hori, ez dela aldaketa E, bueno, aldaketa global bat, ze, gizarte mugimenduak ze papera jo, e, jokatzen ari bueno, hartzen e, ari diren. Eta gero hori nola lotzen den ba, arlo sozioekonomikoarekin. Hau da, e, eskubidea bai, baina zertarako. Jendeak ez badu ulertzen zertarako hori, ba, orduan oso zaila da e, ba, bueno, benetan gizarte mugimendu bat e, osatzea baina zertarako hori ez da izan behar alderdi batek e, duen perspektiba, baizik eta konsentsu berriak, estan garatzen ari diren e, berriak. Horitzango izango zen nire labur labur, labur. asko gorka, e, neurri batean bigarren egunean ere alde batetik behar hartu genituen lehenengo gunean planetatutako gai gehienak, eta e, izpide izan ditugun hiru lau ardatzetan. Bat, Europa, bestea Eskozia, bestea Katalunia, eta bestea reflexio teorikoa edo teorikoagoa erabekitzeko eskubideari buruz. E, Juan Alvarezek, Europari buruz bere aurkezpena egin zuenean, e, estenatoki desberdinak aurkeztuz dizkigun, eta estenatoki horien azkenean e, ondorio nagusia, edo estenatoki horien aukere edo posibilitatean ondorio nagusia izan zen, e, Europak pragmatismo jokatzen dula beti, eta e, penerako, m, gaitasun izugarria duela. Eta hortaz, e, egoera berriak sortzen bali madira, egoera berri horiek, iguspegi demokratiko batetik sortzen bali madira, beti izango dula gaitasun Europak hoietara egokitzeko. Zentzu horretan, oso lerrotuta egontzan bere ekarpena graha maberik bezperan egindako ekarpenarekin, eta baita ere ferran rekejok Reke bere aukezpenean egin zuen e aosnarketarekin naizutzen ere europak ez du formalki espreski publikoki lagunduko baina europak beti izango du gaitasuna egora demokratiko bati batez ere egokitzapen juridikoa emateko eta kasu hontan instituzionala e, emateko bigarrenik kristino e, neilek e, Eskoziari buruz egin zigun aurkezpenean E, bueno, prozesu guztia, prozesu batez ere juridiko politiko guztia ez horremeste mobilizazioari zegokiona, ze hori esifen unek bezperan egin zuen e, e, eta Pere Putxezekin batera, e, guzpegi mobilizatzaile batetik, eta akitzeko eskubideak duen garrantzia azpimarratuko guztalako bezperan. Kristinek egin zuen, bueno, azkenean, hilire juridiko politiko horren azalpena. Esan ez, han legea ez dala e, oztopo izan, lege oztopo batzuk bat zeudela partzialak, baina azkenean parlamentoa da soberanoa eta ez dago e, karta magna idatzirik e, muga suposatzen duenik eta horrek erreztu egin zuela e, e, prozesuan, horri batean. Eta batez ere, e, ideia interesgarri pare bat bota zituen gero arratzaldean ere beste modu batean berrartu zirenak Sabina eskutik. Azken finean identitate kontu bat izan dela Eskoziakoa, baina identitate hori eredu sozialean zegoela. Eta hortaz, e, askotan eztabaida antzua izaten dela identitatea batetik eredu soziala bestetik aurkatzea. E, eredu soziala badala identitatearen elementu bat. Eta hori eh, Azpamigarratu zuen Kristinek esan ez azkenean beraien eh, nolabait tria da edo beraien hiru nagusiak izan zirela printzipio demokratikoa, ekitatea edo justizia soziala eta oparotasuna. Eta agian oparotasunaren inguruan zeuden dudak edo zalantzak izan zirela pixka bat agian e, bueno emaitza baldintzatu zutenak e, batez ere hor zeudelako bueno gai oso argi ez zeudenak Eskozian e, monetaren inguruan eta bar eta bar eta horrek bueno e, zalantzak sortu zituela eta agian horrek baldintzatuko zuela eh azkeneko emaitza azkenean hala ere eta grajama berik ere esan zuen bezperan emaitza mm, izango da segururik Bretania handi mailako aldaketa bat aldaketa sakona emango dala lurralden arteko berrorekan bat eta bi eskoziak e, autonomia gehiago lortuko duela honen ondorioz eta ez ezagun ahztu hori hasi hasieran eskoziar mugimenduak eskatzen zuena hortaz e, e, utzi ezioten galdera edo utzi ezieten galdera e, azkenean e, beste galderaren bitartez e, lortu dutela Osa, emaitza azkenean zan beraiek hasieran planteatu hiru aukeren E, galdera. Eta hortaz, e, hortan, hortan ere azkenean herriaren moronatea islatzen dala modu batean edo bestean, naiz eta e, tope edo muga edo balintza juridikoak bestelakoak izan. Ferran joren interbentzio aberats eta interesgarriare antatik zer atera. Ba, nik aterako nuke labur bilduz oso, oso gauza simple bat. Eta da batez ere, e, aldera noski, aburkezpen teoriko bat egin zuen, autodeterminazio kontzeptualizazioa buruz, gero lagungarria izan daitezkena erabakitzeko eskubidea nola eta zer nola ulertu barko litzateken, e, eta gero estenatoki batzuk, estenatoki oso politologiko batzuk aurkezu zituen e, Katalunia korain bizi duen unea edo abagunea e, azaltzeko. Baina batez ere hor nabar benduko nuke ze punturaino, Ferranek transmititu zuen momentu hontan beraien herrian bizi duten egoera berak bere bere jarrera personalarekin, berak mm, bere gauzak, bere historia kontatzeko moduarekin erakutsi zuen zein zan azkenian momentutan Katalunian bizi duten egora eta egora hori da azken finean beraien kezka bakarra dala nola lortu lor, mm, mas presidenteak esaten zuen simbiosi hori mantentzea. Eta simbiosia da mobilizazioa eta erakundeen eta eragile sozialen artean lortu duten simbiosia. Eta gero horrek ze instituzionalizazio izango duen, instituzio berri batean, Katalunia mailan, instituzionalizazioa estatu mailan, hori irekita dago, eh? baina oso prozesu autozentratu bezala eh, definitzen zuen e, eh, Ferran Rekejaugatzo rekejau Kataluniako prozesua. Nere kasuan, ez dut eh, mm, luzatuko nere itzaliari buruzko azalpena, pixatu lontza ere maten dit, baina bueno, labur bilduz, planteamendua azan, e, eh, kasu ontan esango nuke politologikoa, baina nahiko nuke aprobetsatuz gaur eh, Carmelo Landak botatako ideia bat, ez da, udela aurrez aurre jarrita edo kontra jarrita. Nik uste hemen bildu dan jendea eta alkartu garenok ok, ez da bai darako, eh, oso ondo erakusten dugula zein da momentua, momentu honen izaera. Eta ze momentuan bizi garen. Eta da, aktibazio eta sedimentazioaren arteko tensio hortan. Aktibazio eh, une batean gaude, sedimentazio berriak datoz, eta aktibazioa eta sedimentazioa balimadago jokoan derrigorrezkoa da politologoak eta juristak elkarrekin egotea eta hori hori ez da batere normala izaten eta hau ere bada e, eh, kongresu honen beste ekarpen importantea. Ez bakarrik hor ikusten dugun hori, batzor akademikoan ze unibertsitate bildu bildu diren, baizik eta alkarlanean ere e, eh, jarri direla lehenengo aldiz esango nuke politologoak eta juristak. Eta hori ja bada eh, ekarpen eh, oso, oso ederra. Gero, bueno, e, eh, arratzalean, eh, neurri batean, bizka bat gorkak aipatu du nildotik, E, e, zer egin genuen, ba, bueno, edukiz zertxo bait bete erabakitzeko oskubideri. Zertxo bait, ez gehi Eh? Hori ez zabaia klasikoa da Katalunian, ez klasikoa izan da Eskozean, bueno, zertarako erabaki, zertaz erabaki, zer lortzeko erabaki. Eta arlo sozioekonomikoa utela aukeratu genuen, eta neurri batean ere, trikimea jutxo bat eginez, sartu genuen arlo sozioekonomikoarekin batera lurralde dasunaren gaia. Azken finean, igual maia ere oso zabala eta luzea aterazitza egun, gero aukera gehi egietzan egon ez tabaidarako eta galderetarako, baina izlatu genuen alde batetik ikuspegi sozioekonomiko desberdinen arteko elkarrezketa eta baita ere e, lurralde ikuspegitik ere begira da Hor, nik nabarmenduko nuke e, gai transversal eta komun bezala partekatzen zutena, hain zuzen ere izan erabakitzeko aukerak gaitasuna kalmenak duen garrantzia arlo sozioekonomiko batetik. Eta batez ere apurtuz topiko bat. Liberalismoak estatua behar du eta estatua erabili du. Hortaz, e, ez da egia estatua desagertzen ari danik arlo sozioekonomikotik, hain zuzen krisiaren kudeaketak erakusten digu, estatuak zuzen zuzenean parte hartzen dula krisiaren kudeaketa moduan. Eta hortaz, estatuak Hortaz erabaki politikoak hartzeko gaitasun gorenak izugarrizko eragina duela arlo sozioekonomikoan ere eta hortaz hortan eh, garrantzi izugarria duela. Noski grobakoitzak bueno kontatu zuen zeintzan bere ikuspegitik erabaki sozioekonomiko horren ardatza batzuek iraunkortasuna azpimarratu zuten, krisi ekologikoa, e, eh, ikatzaren edo eh, erregai fosilen e, eh, krisia eta horrek eskatzen duen berkontzeptualizazioa, ez da bakarrik errenta banaketa kontu bat, baizik eta errenta nola sortzen den, zer dan garapena, zer dan azkundea, desazkundea, Eta gero, eh, beste ikuspegi batetik ere, e, eh, noski, mm, esan monoaino sortu behar da, Zor, sortu behar da gero banatzeko eta enpresa beste modu batean ulertu behar da. Politika fiskalak erabili daitezke enpresa solidarioak, errenta banatuko duten enpresak, partartzaileagoak, demokratikoagoak e, egiteko, eta horretarako ere, noski, politika fiskalak, estatu politikak dira. E? eta hortaz, hortan ere tresna bada erabakitzeko eskubidea. Eta e, lurraldetasuna pixka txertatu zere, aipatu zen, konvergentzia sozioekonomikorako tresna badaudela, eta konvergentzia sozioekonomiko hortan, askotan, ez dugula erabiltzen, erabakitzeko daukagun gaitasuna, orain daukaguna. Eh? Legeak aldatu gabe ere, ze puntura den importantea lurralde mailako konvergentzia eh, burutzea. Eta hori izan zen, eh, gutxi asko bigarren eguneko laburpena. Bueno, gaurko egunaz, eh, zer esan, danok fresko-fresko eh, daukagu, baina ez naiz geratuko eh, edo eskakeatuko ez ere esan gabe, ez da? Ba, beraz, zehozer, esatea dagokit eta gustura gainera, zeren benetan interesgarria izan da, eta frogatua izan da, ba, jardun hauetan, ba, darabilgun tensio, tensio edo dialektika hori politikologoen edo politologoen eta juriston artean, ba, nahiko artifiziala dela, eta badaukagula alkarrekin zer esan, zer eta orain artea kaso, Bademora asko galdu izan dugula alkarri ez diogulako entzun eta itzegin, ez? Eta hori frogatuta geratu da gaur, baina aurreko egunetan ere bai eta zentz horretan, ba aurrera pauso eta nahiko em, apurtzaileak izan dira jardunaldi hauek, Ez rompedorak benetan, eh zentz horretan biz, di arteko orain arteko isiltasunura edo bisigu is izketa e, izaera ura gainditu egin delako. Interesgarria izan da e, azteko, ba, inigo urrutiak, inigo planteatu digun paradigma e, aldaketaren ikuspegi hori, ez? Eta batez ere Kosoboren inguruan e, agako hauzitegiak eman duen, eman zuen, e, erizpena e, abia puntutza tartuta, ba ze joko egon daitekeen e, erabakitzeko eskubidea eta sezesiorako e, aldarrikapen unilateral hoiek e, nork egina e, benetan aztertu gabe ere ba se joko eman dezakeen, eta horrek kontzeptualki zabaldu du galdera, ez? Ia benetan e, diferentziarik ote dagoen e, erabakitzeko eskubidearen eta e, autodeterminazio eskubidearen artean Marioren galderatik e, saio bat eginda ia konzeptualizazio horren ba baiteko sailkatze bat edo argitze bat egiteko eta bueno ez du oraingoz e, amu horrek e, arrain gehiegi hartu baina hortxe e, geratu da eta e, gogo, gogoeta eta osnarketarako jarraituko dugu ideia horrekin E, edozen kasutan, e, amaitu da, sugerentzia interesgarri batekin, akaso e, erabakitzeko eskubidearena ba, iritartasunaren, pertsonaren beste dimentsio bat ere bezarkatzen duela, eta funtsezko eskubidei e, joko gehiago eman dieza eta akaso e, autodeterminazioaren diskurtso klasikoa zentzu horretan, ba, akaso kolektiboagoa edo kolektibistagoa izan daba. Ez dakit konponketa horrek esote dituen problema gehiago ekartzen, bestalde. Bueno, bigarren eh, parte hartzea oso interesgarria izan zaigu, eta Eduardo Birgalak e, eh, itzegin digu, eta gainera, eh, esango nuke, eh, modu interesgarri batean, erakutsi digu leio guztiak ez daudela itxita. Badaudela leio batzuk irekitzea, eta hor, horrek egia e, e, esan haize freskoa dakar zere oain arteko kiratxori ez e izan baita e sentitu dugun e, etxipen ez e, etxipen konstituzionala nola bait ba bueno dana ez dagoela itxita eta leiot, leiotxo batzuk leiatila batzuk eske, eskerrak ez e, iriki leike ez irik, irikitzea dago Eta ni horrekin geratzen naiz, gero E, pro, proposamen batzuk egiten dira, beste batzuk egiten dira, proposamenak oso interesgarriak dira, eta espero dezagun proposamen hoien inguruan, ba, gehiago, bazka alizatea, ez? zen, badaukagu horren go, goze. Eta, irugarrenik, esango nuke, e, Eduardo Ruiz Biaitezek ere proposamenen hildotik beste ba, bide interesgarri bat zabaldu digu, ez dakigu oso ongi nori zuzendu behar dizkiogun E, proposamenak, baina e, egiteak berak, ematen digu nola baiteko, ba ez dakit, e, eratze, eratze txiki bat, ez? E, egitean datza gure sortze. Beraz, e, proposamen horiek egiten jarrai dezagun, eta horrek egingo gaitu. Eh? Horrekin izango gara nola bait, ez? E, beraz, landu ditzagun. E, nik uste dut oso interesgarria izan dela ere bai, eta nire ikuspegitik bederen Eh, nola, em, cooling off edo denbora bat eman dieza jogun geure buruari berresteko gure gogoa. Gure gogoa lantzen proposamen hoiek eginez, ba, nola baita eh, e, eutxi e, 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 e dieza jogun gure gogoari eta berretz dezagun gure gogoa eh, denbora bat emanez, bigarren, bigarren edo enegarren eh, aldiz, eh, nola baita berretxiz, zer nahi dugun. Horrek ez bakarrik e, guretzako mesede izango da, zeren gure gogoa gero eta sendotuagoa aterako da prozeso horretatik, baina baita ere bereziki erakutsiko du besteen aurrean gure asmoa dela e, benetan berrestea gure gogoa. Eta neurri batean amaierako soluzioa balitz alde bakar, bakarreko tasuna, ba ez dadila izan ez delako saiatu aldebikotasunaren bidea, ez delako saiatu leio guztiak erabiltzearen bidea, eta ez delako saiatu baita ere ba, zuzen bidea modu e, eraikitzaile, berriztatzaile batean e, erabiltzearen soluzioa. Ni horrekin geratzen naiz. Eta hitzaren itzaren monopolioan nago, nagoenez, e, orain bai gure eh, Eusko Ikaskuntzako presidenteari eskatu nioke itxiera egin dezan. Eskerrik asko. Bueno, die, eh, erabaki dutela nik eh, hitz hemen e, eh, jardunaldi hoben bukaera bezala, ez? Hemen hasieran ni ginian gutxienez hiru erakunde diferenteak. Ta lenda bizi nahi nuke nire letra ulertzen bali badu beintzat eskerrak eman alde batetik mai hontan egon zareten eta etorri zareten e, akademiko eta aditu guzti egin duzutu, egin duzuen e, lanagatik bigarren bestaldean eserita etorri zareten guztioi zatik horrekin ahalbidetu duzue hemen konbersazio bat gai inguruan sortzea akademiaren eta gizartearen artean eta hirugarren hor atzean ikusi gabe ba, lanean aritu zareten guztioi. Eh? Itzultzaileak zuk aipatu duzu, atzo bertan entzuten nuen, eh, ingleserako itzulpena oso nazela, eh? oso nazela, eta hori oso garrantzitsua da, holako ekitati bat gero beste pertsona batzuk egon dira hor antolakuntzan atzean. Orduan, lehen da bizi, erakunde guztion izenean, eskerrak eman nahi nizueke. Eh, bigarren hausnarketa txoa, momentu honetan egin nahi nukeena da. E, hau izan dela, e, gure ikuspuntutik di behintzat, lehen saiakera oso aberatsa eta sakona eta interesa handia sortu duena. Aberatsa sakona eta interesa handia. Ni egun hauetan baita ibili naiz pizka bat hor kanpoan, eta adibidez persona desienti e, urbildu zaitu esan inaki, zorionak, zatik, e, zoriona e kitaldeak gaurko unian Euskal Herrian beharrezkoa ditugu, horrela planteatuta eta hor aurrera jarraitu behar dugu, baina hane bezala, atzo ete bene honintzan, eta han ere badirudi, han egoten diran kamara eta teknikarietan ere, nik egin dituen komentarioak interesgarriak E, ikusi zituztela eta hori ez du izan behar e, normala. Eh? E, han kamarak eta teknikariak normalan beren lan egiten dute, eta bueno, han esaten dira kasu asko ez diotela. Eta, atzoko kasuan, e, santzi daten segituan oso interesante izan zela. Hortan, nik uste dut interesa e, sortu duela e, egitaz monek. Baina honekin lotuta, bigarren hausnarketa bat, e, irugarren hausnarketatxo bat nahi dizuet bota. <coughs> Aldi berean, bakar-bakarrik begiratu besterik ez dago, gure komunikabideek e, ze arreta eman dioten jardunaldi hauei. Eta horrek e, nire adierazten dit, oraindik e, gure gizartean, oztopo handia era natural batean, era natural batean, horrelako gai edo beste edozen gaietaz, perspektiba akademiko batetik eta gizartearekin hitz egiteko proposamenak a, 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 bere anistasun guztiagin e, proposamenak egiteko eta bueno ba hurbiltzen diren gizarteko personekin konbersatzio batzuk irikitzeko e, dut e, gure klima gehien bat esango nuke politikoa baino baita kulturala ere e, dagoela oso kristalizatuta eta ikusten dut esango nuke saiakera bat bezala oso positiboa baino nik uste dut hasiera besterik ez dela. E, eh, gustatu gustatuko litzaiake pizkaka eremu eh, hoiek eta kristalizazio hoiek irigitzen joatea eta azkenean ba, bueno, ba, gai hauek eh, lehen den esan natura tasun guztiakin zintzilariak eta ikerlariak e, eh, panteatzen dituen eh, teoriak eta mai maigainan jarri, beraien anistasunarekin eta gizartearekin konversatzeko batzeko sortzeko hori hori izango litzateke nere buruan da eusko buruan dagoen helburu e, igual utopikoa edo bintzeto horre, hortan joan, joan behar duguna. hori, e, egoera hori, ez da orainoa. goa. E, e, ez dut izan, zatik esan didate, bain dala ordu bete, honeat hori bar nuela, baina guztu nuen, mila bederatzi reune, eta hori talau edo hori bostean, e, Jose Mil e, apraiz jaunari, apraiz izan zen e, Eusko Ikasuntzako idazkari importantena, lan erraldoia egin zuen Eusko Ikasuntzara e, sortu eta, eta garatzeko, Jose Milek <laughs> zion karta bat gaztelaniaz, eta azkenean zan, beraiek orduan hasi ziren egiten, ba, Euskal Herriko kultura materiala eta ez materiala aztertu eta bildu eta azarratzen hori xe besterik ez eh Leixetxiko ezurra aurkitu eta ta holako gauzak. ta fermin leizal hori gusten nuen da fermin leizal bak induen lana ez e, aralarreko hartzaileen historiak bildu eta lan hori egiteko Jose Miguel Banderenek e, bidaltzen dio e, karta bat gazteraniaz gutxi gora bera e, oso polilla da e, e, estimado apraiz. No sé qué es lo que pasa con lo que pretendemos hacer. Parece que hemos levantado una polvadera impresionante, porque en todas las partes donde pretendemos eh, lanzar actividades no encontramos más que pegas y problemas. 1924-25. Lenero realizanda. Etagore eh, realizan izatenda eta izaten Eusko ikaskuntzaren e, zeregina gara eta gaur ere hor jarraitzen dugu, da, herri e, hontako erronka eta asunto potenteak aztertu, hausnartu, eta enfasia ondia eman digu, e, horti sortzen diran hausnarketak eta planteamentuak gizarteratzeko e, helburu horrekin. Eta azken e, seile betar egin dugun ariketa baten ondo, ondorio bezala, hautatu dugun eremu bat lan egiteko titulua da Euskal Herriaren egiturak eta soziopolitikoa. Eta eremu hortan zuzen zuzenean kaukatzen da hor titulu hortan dagoen lehenengo hori bati bat. Zeratik hori da, e, nik uste dut, fenomeno historiko nagusieteko bat aztertu behar duguna, eta Geroa begira, ikusi behar duguna horrek noa dihoan, nazioak eta estatuak oetabaten oeta garren bendean. E, horrekin zer esan nahi dut? E, bide horretatik jarraituko dugula, zergatik aldi berean, nire honek personalki sinisten dut, eta eusko ikaskuntzak ere e, horretan sinisten du, herri batean, kultura zientifikoa handiagoa biztanlego formatuagoa eta informatuagoa herri hortako kalitate demokratiko altuagoa. Eta hor jarraitzeko asmo daukagu eta e, epe motxera jardun alduen produktuakin, ba, produktu bat ba, eusko ikastentzak bere historian zehar egin duena egingo dugu, e, eh, kongreso, emezortzi eh, kongresu potente eta jardunaldi asko antolatu ditu Eusko Ikerzuntza, ba, kongresu bakoitza bat dauka bere liburua, kongresu hortan esan direnak eta ez da guztiak eh, binduaz, hori eh, publikatuko dugu, liburu bat, baino EPE motxera e, eh, bi hildo nagusi landu behar ditugu. Bat, hemen eh, esan diran eh, eduki guztiekin, paketizazio bat egin, adibidez hori transformatu, hogeita hamar, berrogei estiloko aurkezpen batean, eta aurkezpen horiek Euskal Herriko eskina toki alde, aldugun gehienetan egitea. Era proaktibo baten. Hemen, hemen e, egin duguna, ez? Hemen aditu batzuk, akadimu batzuk, alde batetik, eta bestatetik, etorri zareten personekin, da hor momentu batzuetan, ba, konversazio batzuk ditugu, Eta hoi edira interesgarriak, nire ustez. Bigarren e, epe lana da e, Eusko Ikasuntzan badakizue daukagula e, asmoz izeneko fundazio bat eta fundazio horrek egiten du e, formazioa interneten e, eskaini e, ja 10 urte dauzka asmozek. Ba bigarrena da hemengo edukekin e, formato hor, hori or, du ildo bat formakuntza divulgatiboa ez formakuntza akademian urretzen dugun bezala, ez reglatu konzeptu horrekin, bezik formakuntza e, eh, eta orduan, hemengo eduki guztiekin, hor beste produkto bat e, eh, perfil horrekin eh, diseinatu eta asmozen bitartez eh, Euskal Herriko Gizardearen esku jarri eh, interneten bitartez lan egiteko eta epe luzera noski hasieran esan duan bezala jarraituko dugu zetik ebene, oso, e, oso politikoak politikologoak eta juristak asunto hori horrek merezi du baita perspektiba antropologiko bat merezi du perspektiba soziologiko bat kultural bat historiko bat eta euskal ikasuntzaren beste zeregin bat oso importantea da perspektiba diferente horiek danak bizka bat integratu eta jokoan jarri e, asunto horren inguruan. Orduan, bideo hortatik jarraituko dugu. E, zaiak ero hontan, e, masa kritiko bat ere urbildugu, eta hor hori hori zabaltzen eta e, jorratzen jarraituko dugu. Beste gabe eskerrik asko dure.